Aina Zagistoik eta Barri izeneko ostatu liburutegia ireki du berriki Azparne herri erdigunean. Bere ametsa egi bihurtzeaz gain, aspalditik herrian zegoen hutsune bat asebetu du, 80. hamarkadatik ez baitzegoen liburutegirik Lapurdiko herrian. Arratsaldeon ikusentzuleok eta barrostatua hitz egiteaz gain gaur iparraldeko hainbat herriko etxeek Palestinaren bandera ezartzearen erabakiaz hitz egingo dugu. Pirineo Atlantikoetako prefeturak auzitara eramango dituela iragarri baitu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Frantziako presidentea Emmanuel Macronek Palestina estatu gisa aitortu du barda Nazio Batuen erakundean egindako hitzartzean. Frantzia osoan bezala iparraldeko hainbat herriko etxeetan Palestinar bandera zintzilikatu dute prefeturaren zigor mehatxuari iskin eginez. Gogoratu barda ostiralean Maulekoa izan zela Palestinar bandera ezarri zuen lehen herriko etxea. Errepublikako printzipioak urratzen dituela gaineratuz, Pirineo Atlantikoetako prefeturak bandera kentzea agindu zion. Bere esanetan zerbitzu publikoen eraikinak neutralak izan behar dira. Debeku horren gainetik, Mauleko herriko etxeak bandera berriz ezartzeaz gain, Ipar Euskal Herriko 10 herrik bandera eskegitzea erabaki dute elkartasuna adierazteko. Horien artean, Urruña, Baigorri, Ozaze, Leantxu, Itsasua, Aierra eta Izura. Hain zuzen arratsaldean bertan Pirineo Atlantikoetako prefeturak iragarri du 4 herrien kasuan, hau da Izura, Urruña, Itsasu eta Ozazeko herrien kasuan, auzitara joko duela. Bitartean auzapezek beren erabakia defendatzen dute. Arazo larri hori salatu behar ginuela eta bat egin behar ginuela prozesu hortan eta herri hainiz bezala desmartxa egin dugu gure sustengoa eakustea. Eta segur da pundu tipi bat ikusiz ze egoera dugun eta gerla horrek ze ere maiten duen. Izurako auzapezak Euskal Herria harrera herria dela eta elkartasuna beti gailendu dela nabarmendu du. Tipian nintzalarik, Asiako errefusatuak etorri dira Ostibaren berean, eta urtez urte, holako gauzak eman dira. Bosniako gerlarekin ere izan dira, Libaneko errefusatuak ere izan dira, behaz, uste dut, eskualerian, eta biztan dena migranteak aipatzen dugula eta burian ditugula, segitzen baita, beti okan dugula, reflex delako hori, erna baita, sustengatzea ere malerus diren populuak. Sare sozialen erabilera geroz eta arrangura gehiago sortzen du familietan, izan ere geroz eta lehenago hasten dira gazteak sare sozialetan sartzen. Pentsa, Enfants elkarteak egindako inkesta baten arabera lizeoko ikasleen artean 86% erabiltzen dituzte. Eta xifroriek Asamblea Nazionalera iritsi dira, ikerketa bat abiatu zuten martxoan eta TikTokek alerta piztu du. Il y a un problème avec TikTok. Ondorioa argia da, erabiltzaileen bizia eta osasuna arriskuan jartzen du. Eta 15 urtetik beherakoei debekatzea eta gainerako adin txikikoei ordutegiak mugatzea proposatu dute. Arrisku nagusienan ere ustez da denbora lapurtzen dietela gure gaztei. Algoritmoak eginda daude helburu bakar batekin eta da alik eta denbora gehien pasatzia sare sozial horietan. Haien helburu bakarra dalako, denbora luze ematen duen gazte bati buruz dena jakitea. Ondotik, enpresei, publizitate bitartez ez, dirua egin dezaten. Baina badira ere beste arrisku batzuk, edukien kalitatea, ze interes defendatzen dituzten eduki horiek. Eder Etxebarria Etxepare Lizeoko informatika irakasleak sare sozialak arriskutsuak direla berresten du, baina ez soilik TikToken kasuan. Hor interes geopolitikoak ere badaude, ez? TikTok, Txinatarren esku dagoenez ere, badakigu momentu honetan, Europare lerratuta dagoela estatu batuekin, eta seguraski TikToken jarri dute arreta, baina ez ezagunaztu ere, Meta bezalako talde batek ere, arriskutsuak diren sare sozialak dituztela, Instagram edo Facebook bera ere, eta hori buruz momentuz ez dugu gauzan dirik entzun. Suizidiorako bultzadak, eduki kaltegarriak, desinformazioa, parlamentarien txostena oso kritikoa da eta proposamena argia. 15 urtetik beherakoei sare sozialak debekatzea, mezuraritza aplikazioa izan ezik, eta 15 eta 18 urte bitartekoei, gaueko 10 goizeko 8 arteko debeku digitala ezartzea. Loan ere, eragin argia baitute.
eta lorik ez egiteak, eta batez ere ordu horietan mugikorrekin egoteak sekulako arazoak dituela horrengo gunean ongizate minimo bat izateko. Baina osasun arazo ez gain, bestera bateko arazo ez ere ohartarazi du Etxebarriak. Nortzuk diren? Sare sozial horietan dauden jabeak nortzuk diren eta zer bilatzen duten, argita garbi dago, arazoetako bat izan daitekeela ere pentsaera aldatzea, ez? Gazteen pentsaera aldatzen dute, erakusten dizkioten eduki horiek errealitate bat erakusten dutelako ere bai. Ez, eta badirudi errealitate horretatik kanpo ez dagoena, ez dela existitzen. Eta beraz, lerratze bat egon daiteke gazteengan, igual estremistak diren, batez ere ultraskuinetik ikusita ez, estremistak diren ideia batzuetara lerratzera. Debekuak baina proposamenak baino ez dira, izan ere zalantzazkoa da batzuen iritziz bizitza pribatua mugatzea litzatekeen ala ez. Legeak ez du ezer konponduko. Hemen arazo badaukagu, arazo hori bada urteak eta urteak batzuk salatzen dutela, eta orain olatua gainera datorkigu eta hartu dute biderik errezena, eta partzialena gainera da TikTok. Baina TikTok ez da dena. Berez sare sozialen auzia errotik hartu nahi bada, igual pedagogia egiten hasi barko ginateke, ez? Aztertu barko genuke ze adinetik aurrera eman bartzaion mugikor bat gazte bati, eta gaztei buruz hitz egiten ari gara, baina gurasoekin ere pedagogia zabala egin barko litzateke, zer ikusi gure ikasi, ez? Añez Aristoik eta Abar izeneko ostatu liburu denda ireki berri du Azparne erdigunean, eta bere ametsa egi bihurtu du horrela ibilbide luzeko liburu zainak. Beste herrialde askotan liburu tegiak bizitokiak dira, deitzen dira erentokiak, eta badira barnean kafetegiak, badira jatetxeak, badira zinegelak, eta ez nuen olako pretentzioa handirik ere ez, baina gogoa nuen azken finean olako xoko bat proposatzea, baina liburutegitik liburu dendara pauso bat eginez. Liburutegi batean azken finean baditugu eragozpenak liburuak hautatzerakoan, ez dugu zer nahi edo nahi dugun guztia proposatzen ahal, hor nahi nuen proposamen pertsonalak egin, nagusiki, eta ostatu giro batekin uztartu. Erakutsiko dizut bisita egin araziko dizuet. Okay, guazen ba? Guazen. Jendea sartzen delarik ostatuan sartzen da. Eta nahitara egin dut hori jende batzuk pixko bat lasaitzeko. Jende batzuk urduri dira liburuak ikusterakoan. Beraz ez nuen muga psikologikorik sortu nahi edo jendea lasaitzeko, jendea ostatuan sartzen da lehen da bizik. Eta gero, nahi ez gero, liburuetara hurbiltzen alda. Ideia zen gune hau, gune laketa izaitea, nahas gune bat, azken finean, eta bai burua, bai tripa elikatzeko gune bat. Eta burua eta sabela bakarrik ez, herrian zegoen hutsune bat ere elikatu du Aristoik eta Barrekin. Azparnen bertan liburu dendarik etzegoen orain arte, 80. hamarkadan izan zen azkena, geroztik ez zen olakorik izan. Liburu salmenta pundu batzu daude, prentsa bulego bat bezala adibidez, baina euskararen presentzia jas tipia da, kasik ez zegoen orain arte, bereziki helduentzat. Beraz, hutsune horren betetzeko proposatzen ditut bai euskarazko bai frantsesezko liburuak, adin guztientzat, beraz txikito, gazte eta helduentzat. Literatura mota desberdinak aurki ditzakegu, aur literatura, albumak, eleberriak, komikiak, baita ere dokumentalak. Euskara ikasteko ere hainbat tresna eta materiala ere badago hemen. Joko batzu euskaraz aurrentzat, olakoa eskaintzarik etzelgoelako Azparnen. Disko batzuk, baina tokiko ekoizpenekoak bakarrik, eta papertegi ere proposamen txiki bat euskarazko karta postalekin bereziki. Duela 3 hilabete inguru ireki bazuen ere harrera biziki ona izan duela aitortu digu, irakurlea anitz gerturatzen direla eskastuten kulturgune bat eskertzen baitute. Uste dut, naiz eta berriki ideki dudan jadanik identifikatua dela tokia euskalduna bezala. Beraz, haikako hainbat ikasle etortzen dira hemen egunero, beren baitatik liburuseka edo zertxo baten edatera.
baina badira ere beraz mintza praktikak. Eta hastean bizpahiru aldiz talde batzu heldu zaizkit goiza pasatzera eta manaketak euskaraz egitera, hitz batzuen eskatzera euskaraz. Hemen gainera baditugu hiztegiak, beraz ez da arazorik. Beraz baitzinez toki euskalduna eta hori zen nire xedeetariko bat eta lortua da. Eta etorkizunera begira eskaintza handitzen jarraitu nahi luke, liburu aurkezpen, izenpetze eta musikariak gonbidatuz, herritarrak zentzu guztietan elikatzen jarraitzeko.